Kaixo, ongi etorria, erroketak eta logaritmoak egiten hasi aurretik berreketak ondo menderatu behar ditugu. Eta berretzaile bezala zenbaki osoa dutenean. Hortarako gogoratu ezagun zer den definizioa. Zer da berreketa bat? Biderketa laburra, ezta? Horran, honek esan nahi du. A ber n balin bada, da A bider A, bider A, bider A, bider A. Zenbat aldiz? N aldiz. Balin bada A ber bost, jarriko genuke, bost aldiz. A bider A, bider A, bider A, bider A. Balin bada 10 aldiz, ba, 10. Eta negatiboa denean, zenbaki osoa baino negatiboa, horrek ze esan nahi du? Ba, esan nahi du, berreketa hau, jarri behar dugula horrela. Goian bat, eta behar, A, bider A, bider A, bider A, N aldiz. Ondorioz, minus azaltzen bada berretzailean, pasa behar dugu, zenbakitzailetik izendatzailera, edo izendatzailetik zenbakitzailera. Buelta behar dugu. Zer gertatzen da, baldin bada ber 0. Baldin bada ber 0, izaten da emaitza bat. Hori ikusi dezakezu, 3. mailako bideotan eta horrela, zergatik den bat. Eta A ber bat baldin bada, noski, hori izango da A. Eta minus bat baldin bada, zertan gelditu gera? Jetxi behar dugu, ezta? Jarri behar dugu izendatzailean. Orduan, geldituko ditzake horrela. A-bean eta goian bat. Zer jesten badugu, goian gelditzen da zenbaki bat, eta hori izango da beti bat. Beti ere A ez bada 0, noski. Zer 0 baldin bada, bat zati 0 ezin dugulako egin. Eta zer gertatzen da, zatiki bat baldin bada behar minus bat. Leku aldatu behar dugu, izendatzailea eta zenbakitzailea. Horran geldituko ditzateke B zati A. Buelta eman diogu, orain baina bat, geldituko ditzake horrela. Beti ere, B ez bada 0. Izendatzailean 0 baldin badago, ezin delako egin. Orain, ariketa konkretu batzuk egingo ditugu. Ariketa hauetan, batzutan parentesia dago eta beste batzutan ez. Nola egiten da? Parentesia dagoenean eta ez dagoenean. Parentesia dagoenean, esan edu parentesia dela berriru. Beraz, oinarria berriro egin behar dugu. Egin behar koretzake horrela. Minus bi, bider minus bi, bider minus bi. Eta ez badago parentesia, minus hau ez da biarena, baizik emaitzarena. Horregatik hau izango litzake minus eta ateratzen dena. Bi berlau da berez. Berez horrela jarko genuke. Hau, eta hau horrela da. Parentesia hemen izango litzake. Minus ez da sartzen. Oinarri bezala. Horran, gehiatuko litzake horrela. Minus, bi, bider, bi, bider, bi, bider, bi. Horran, hau da, bi, bider, bi, bider, bi, sortzi, eta nola bakoitia daude, hiru daude, minus da emaitza. Eta hemen, bi, bider, bi, bider, bi, bider, bi, 16 eta horrean minus bat. Hemen zer gertatzen da, bi minus ditugula, hau eta hau. Honek esan nahi du, oinarriarena dela minus, ezta? Eta honek, esan nahi du, zenbakitzailetik izendatzaileera pasa behar dugula. Horrak, buelta behar diogu. Bi modu daude. Modu bat da, horrela, ez dakitzen gustatzen dizun gehiago. Bada horrela jartzea, buelta eman diogu, eta hona, ber hiru. Eta beste modua da jartzea aurrean, positiboan. Horrak, beste era da horrela, jartzea. Bat, eta behan, hiru. Emaitza berdin ematen du, egiten badugu hau, minus hiru, bider, minus hiru, bider, minus hiru, ateatzen da, 27 baino negatiboa, hiru daudelako. Eta hau egiten badugu ere, bat, bi, hiru, berdin, minus, hiru daudelako, hiru, bider, hiru, bider, hiru, 27, eta behar bat. Erabili dezakezu, modu hau, edo beste modu hau. Hemen, minus hau, zer da, emaitzarena. Orduan, lehenengo gauza, ondo egiteko jarriko dugu bostari parentesia, arazorik ez izateko. Zenbaki bat, ber 0, zenbat da? Ez bada hemen 0, noski. Bat, ezta? Orduan da, bat
eta emaitzari jartzen dugu minus. Hemen, da, ber minus bi. Horrek zesan nahi du? Eraman behar dugula izenda zenera, bera, bi modu daude, horrela edo horrela. Ez dakiz zer duzu gustuako, ni biak ingo dituz zuk ikusteko, jarrezakegu, 8 bat, ber bi, edo jarrezakegu, bat zati, 8 ber bi. Biak daude ondo. Hora, zure duzun bezala egin, bat bier bat bat, 8 ber 8 hirurogeita lau. Eta hemen ere bai, ez? Hirurogeita lau. Hemen, ez da negatiboa. Horra da, minus bat, zazpi aldiz, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi. Horretu gulertuko ez du. Bat, batzutan nasute zerate eta jartzen dezute zazpi. Ez, bat, beti da bat. Eta nola, bakoitiarian, bakizu, binaka joaterakoan, plus bihurtzen direla, bi plus, negatibo bat gertu zegu. Horran, hau zagotzateke, minus bat. Hemen dugu, minus bost erdi, ber, minus bat. Minus hau, oinarriarena da. Hordak, buelta emako diegu, gelditzen zegu, bi bosten, eta paretesi hau, horrek, alperrik dago ez da. Berretzailetik ez dugu. Urrengoa, minus hiru baldin bada, zein bat dugu, hemen bezala, buelta eman bat diogu. Biren, ber hiru. Orduan, bi bidar bi, hiru bidar hiru. Bi ber hiru bakizu dela 8, eta hiru ber hiru, 27. Eta azkeneko ariketa, hemen zago berretzailerik, benda ikusteko nola jarra ezakegun zatiki bat biderketa moduan. Hortarako zegin beharko genuke 10 hori, eraman zenbakitzailera, gora. Zer du honek? Bat. Eta gora eramaten badugu, ze izango litzateke? Minus bat. Horran, gehiatuko litzateke, 7 bider, 10 ber, minus bat. Eta askotan erabiltzen da baita ere, ikusiko dugu, aurrerago. Honekin bukatzen dugu sarrera, ulertu duzulakoa, beste bat arte, agur.